Ja, badakigu zein den gas idealaren atomo bakoitzari dagokion partidazio funtzioaren adierazpena. Lortu dugu. Orduan, honekin egin dezakegu, honekin lortu dezakegu sistema honi dagokion edozein funtzio termodinamikoaren adierazpena. Bueno, hasteko hasiko gara barne energiarekin. Ohikoa den bezala, lehenengo aztertu behar duguna zein den, edo kontutan hartu behar duguna zein den barne energia eta portizio funtzioen arteko erlazioa, eta zuzenean sartzen badugu, hementxeagoen adierazpena erraz ikur dezakegu ateratzen zaigun emaitza horren sinplia dugula. Hirubiren NKT. Adibidez honekin egin dezakegu, aztertu dezakegu zein den sistemaren bero ahalmena. Azken finean da, barne energiaren temperaturekiko deribatua egitea, kasunetan ere oso simplea, eta lortzen dugun emaitza da hirubiren NK. Beraz, oso emaitza ezaguna, esperimentalki ezaguna zen, bestera batean adierazita, adibidez, hau dugu, N dugu partikulen kopurua. Ezaguna da, N mol batean sartzen diren atomoen kopurua dala Avogadro zenbakia. Gorazazue 6,022 bider, 10/23 atomo sartzen direla. Orduan, hementxe daukagun partikulen kopurua bestera batean adieraz dezakegu, molen kopurua bider Avogadro zenbakia. Beraz, hementxe daukagun bero ahalmena, hirubiren NKT jarrezakegu hirubiren N molen kopurua bider Avogadro zenbakia bider K. Eta Na bider K, Boltzmann konstantea, dugu berdin, esperimentaki ateratzen zen gas idealen konstantea, R konstantea, non bere emaitza ezaguna zen. 8,3 Joule mol minus bat, Kelvin minus bat. Eta horrela, konparatu zen, konstante hause Boltzmannen konstantearekin. Orduan, R eta K ikusten duzuenez, era zuzenean erlazionatuta daude. Bueno, beraz, hementxe lortu dugu ja zein den barne energia eta berarekin lotuta dagoen bero ahalmenaren adierazpena. Urrengoa zein izan daiteke? Urrengoa, aztertuko duguna izango da, Helmholtzen energia askea aztertuko dugu. Berriro, hori ere oso simplea dugu, bakarrik egin behar duguna, bien arteko, F eta Z-en arteko erlazioa, kontutan hartu, ordezkatuko dugu hementxeagoen adierazpena honetan, eta lortzen dugun adierazpena hause dugu. Bueno, honekin egin dezakegu, honekin kalkulatu dezakegu zein den sistemari dagokion egoera ekuazioa. Non zuzenean, adibidez presioa, badakigu dala, minus Helmholtzen energia F-ren uberekiko derivatu partziala temperatura konstante izanik. Honen uberekiko derivatua egitea oso simplea dugu, azken finean hementxe daukagun logaritmo nepertarra, bi hauen biderkaura bezala daukagunez, separatu dezakegu logaritmo nepertaren propietateak erabiliz, uberen logaritmo nepertar gehi logaritmo nepertar beste guztiarena, ez? MKT zati bi H barra karratu hirubiren. Beraz, hau honen berdina dugu, eta uberekiko derivatua egiterako orduan bakarrik ekarpen honena kontutan hartu behar dugu, ze hause uberen independentea dugulako. Beraz, erraz ikusten duzuen, hola, logaritmo nepertarren uberekiko derivatua basati ubi izanik, zuzenean ikusten dela lortzen den adierazpena hause dugula. P bider V da NKT, segurazki ezaguna izango zaizue hementxe agertzen den adierazpena. Edo R konstantearekin adierazita, hause dugu, kontuan izan zein den, K eta R arteko erlazioa, lehen asterutakoa hori da berdin, N molen kopurua, R gas idealen konstantea bider T. Hau da, P bider V da berdin N R T. Hau da, gas idealen ekuazioa, hau da, esperimentalki ateratzen gas idealen ekuazioa, mekanika estatistikoa zuzenean erabiliz lortu egin dugu. Urrengoa zein izango da? Urrengoa esatu baterako, aztertuko dugu zein den entropia. Eta entropia zuzenean berriro, Z duen adierazpena hause dugu, eta zuzenean egin dezakegu, jauren adierazpena lortu dugunez, adierazpena hause erabil dezakegu, eta Z ordezkatzen badugu hemen, hau da lortzen duguna. Hau da lortzen dugun adierazpena. Nahiko erraza izan da, behin eta Z izan da. Adibidez, hemen interesantea izan daiteke beste
ezaugarri bat, beste esperimentalki ezaguna zen gas idealen ezaugarria ateratzeko. Esate baterako, zabalkuntza adiabatikoa. Zabalkuntza adiabatikoa. Bueno, zabalkuntza adiabatikoan delta volumen aldatzen zen, baina entropiaren aldaketa 0 izan behar da. Entropiaren aldaketa temperaturaren edo energia termikoaren aldaketarekin dago lotuta, baina beroaren elkartrukearekin dago lotuta. Adiabatikoa izanik, kanpotik ekarritako edo emandako bero iturririk ez daukagunez, bere entropiaren aldaketa nuloa izango da. Baina volumenen aldaketa badago. Horan ikusten duzuenez, hemen txagertzen den ekarpen hause volumen edo beste aldagaien independentea dugunez, hauseko bakatu. Zeroa ez da, bakarik gertatzen zaiguna da, hau konstantea dugula. Konstantea. Eta haus ere konstantea dugula. Sistemen ezaugarriekin aldatzen den ekarpen bakarra hause dugu. Eta, beraz, delta S 0 izateko, hau da, S-ren balioa konstante izateko, hemen daukagun ekarpen hause konstantea izan behar dugu. Beraz, zabalkuntza adiabatikoan gertatzen zen erlazioa, gasen erlazioa ondorengoa genuen. V, T, irudiren izan behar da konstantea. Eta hori da baita esperimentalki atera zen ezaguna zen beste, gas idealen beste ezaugarria. Mekanika estatistiko berriro erabiliz lortu egin duguna. Orduan, hementxe egin duguna izan dago da, oso sistema simplea, aztertu egin dugu, funtzio termodinamikoak, eta oso interesante izan da, nola gai izan garen, ateratzeko oso ezagunak diren gas idealen, esperimentalki ezagunak ziren propietateak eta ezaugarriak.